Eta jarrien dugu agirian agertzen den data errespetatuz 2002. Lehendakari jauna, sailburu Jaun Andreok, mahaikide estimatua, Jaurlaritzako kide agurgarriak. Bizkaiko Batzar Nagusitako presidentalez, niretzat beti da atsegin handia Gernikako arbolaren ekitaldi simbolikoetan parte hartzea, eta gaurkoan atsegin handia izateaz gain, bebai, lehendakaria ohore, aparteko ohorea ere bada. Bizkaiko parlamentuko egoitzan badago euskaldun guztiok miresten dugun ikurkutuna. Gure nortasunaren, askatasunaren eta bakenaiaren ikurra, Gernikako arbola. Askotan pentsatu izan dut oso zorionekoak garela Bizkaiko Batzar Nagusitan, arbola mimo handi zaintzea eta hastea gure erantzukizuna delako. Aitzitik, ez da bakarka egitea dagokigun erantzukizuna. Ardura hori gainontzeko erakunde eta sensibilidade politiko guztietako ordezkariokin batera egitea dagokigu hori. Era berean, guztion ardura eta erantzukizuna da gure herriaren ongizatean, bardintasunean, aurrerapen jasangarrian eta gizarte justizian aurrera egitea, zein giza eskubide guztien defentsan atzera pausorik ez ematea. Hace 84 años, el primer lehendakari del gobierno vasco, el lehendakari Aguirre, eligió Gernika para jurar su cargo. Aquella no fue una decisión fruto del azar, y desde entonces el resto de lehendakaris han jurado cumplir fielmente su mandato bajo la sombra del árbol de Gernika. Y usted, lehendakari Urkullu, lo hizo sobre el Estatuto de Gernika y sobre el Fuero Viejo de Vizcaya. Es que no en vano nuestros derechos históricos son el alma de nuestra singularidad. Gernikak eta bertako arbola santuak badaukate herrialde guztietako eta sensibilidade politiko desberdinetako euskaldunontzat esanahi berezia, politika zaraindi eta politikatik haratago dagoena. Horregatik ziur nago, ez dela kasualitatea, Euskal Autonomia Erkidegoko estatutuaren proiektua Gernikan onartu izana eta Gernikako estatutu lez ezagutzea. Eta hilabete gutxi barru, 40 urte beteko dira, Eusko Legebiltzarra Gernikako batzarretxean eratu zala lehenengo aldiz. Antiguako Andra Maria ermitatik gertu zegoen Aritz Zaharraren gerizpean, batze ziran gure asabak, lurraldeko arazoez eztabaidatu eta erabakiak hartzeko. Europako demokrazia zaharrenetarikoa da geurea. Rousseauren berbetan, Gernika munduko herririk zoriontsuena da. Aritz baten gerizpean biltzen den baserritarren batzarrak erabakitzen dago arazoez eta beti hartzen ditu erabakirik zuzenenak. Eta Von Humboldtek hauxe idatzi zuen, hizkuntza, ohiturak eta justizia nahia Euskal Herriaren izaeran daude eta erdian aritza dago. Agerikoa da, iragan eta historia demokratiko handia daukan herria garela
eta ziur nago etorkizun itxaronpentsua daukan herria dala geurea. Eta horretarako erakunde guztion lankidetza eta desberdinen arteko elkarrizketaren bitartez, denon ekarpena behar izango dugu herri hau aurrera ateratzeko. Geure asabek ikasgai ederra eman ziguten zentzu honetan. Lehendakaritzan sartutako landara honek erakus dezala ondo sustraitutako nortasuna duen herriak askatasun, bardintasun, aurrerapen eta bake fruituak emango dituela. Lehendakari, eskerrik asko ohore honegatik eta eskerrik asko guzti hori zeuen arretagatik. Sailburuok, Bizkaiko Batzar Nagusitako presidente Andrea, lehendakaritzaren eta lehendakaritzako kideok, jaun Andreok, egunon guztiok. Lehendakaritzako sarbidea eraberritzeari esker, Gernikako zuhaitzaren kimu bat landatzeko gune bat sortu da. Bizkaiko Batzar Nagusiei eta presidenteari eskerrak eman nahi dizkiegu aritzau emateagatik. Baita ajuriaenean duguna ziurtatzeagatik ere. Gernikako aritzak, presidenteak esan bezala, bakea, demokrazia eta askatasuna islatzen ditu. Horregatik da hain garrantzitsua gure erakunde guztietan landatzea, zaintzea eta erakustea. Gaurko ekitaldi hau, Gernikako zuhaitz honek irudikatzen duenarekin lotura eta garrantzia handia duten nazioarteko 3 oroitzapen batzen dituen aste batean antolatu dugu. Atzo, urtarrilaren 27, Holokaustoaren biktimen omenez urtero ospatzen den nazioarteko eguna izan zen. Atzo bete ziren 75 urte, Auschwitz-Birkenaukeko konzentrazio esparrua askatu zela. Nazio Batuen erakundeak holokaustua irudikatu zuena ez ahaztutzea nahi du. Hantxe izan ginen Bizkaiko Batzar Nagusitako presidenta ere eta biok Auschwitz eta Auschwitz-Birkenauen Gernikako zuhaitzaren kimu bat ere landatzen. Beraz, bada Auschwitz-Birkenauen ere Gernikako zuhaitzaren kimu bat. Bigarrenik, gaur urtarrilaren 28, CO2 isurien murrizketaren aldeko munduko eguna ospatzen da. Nazio Batuen erakundearen helburua da gure planetako biztanleak sentsibilizatzea klima aldaketaren eta horrek ingurumenean duen eraginaren inguruan. Hirugarrenik, ostegunean, etzi, urtarrilaren 30ean, Mahatma Gandiren heriotza dugu gogoan. Hori dela eta, 1964tik indarkeria ezaren eta bakearen eskola eguna ospatzen da. Horrekin, giza eskubideen, bakearen eta elkartasunaren aldeko hezkuntzaren garrantzia eta beharra azpimarratu nahi da. Estas son las 3 conmemoraciones internacionales que tienen lugar esta semana y a las que nos sumamos con este acto de plantación del retoño del árbol de Gernika en Lehendakaritza. Ayer se cumplieron 75 años de la liberación del campo de concentración y exterminio en Auschwitz-Birkenau, donde plantamos también un retoño del árbol de Gernika, y se celebra también el Día Internacional de Naciones Unidas en memoria de las víctimas del Holocausto. Allí estuvimos la presidenta de las Juntas Generales de Vizcaya. En recuerdo de aquel viaje y de la plantación del retoño del árbol de Gernika también nos trajimos el recuerdo, en homenaje también a todas las víctimas del Holocausto que sufrieron en el campo de concentración y exterminio en Auschwitz-Birkenau. Hoy se celebra el Día Mundial por la Reducción de Emisiones de CO2, con el que Naciones Unidas quiere crear conciencia y sensibilizar sobre el cambio climático y su impacto ambiental. Este jueves, pasado mañana, se recuerda la muerte de Mahatma Gandhi. Desde 1964 se conmemora el Día Escolar de la No Violencia y la Paz.
Este Día Internacional subraya la relevancia de la educación para los derechos humanos, la no violencia, la paz y la solidaridad. El árbol de Guernica forma parte de nuestra historia y es símbolo de la memoria democrática de nuestro pueblo. Los valores que encierra miran al pasado y son plenamente actuales. Este árbol representa la denuncia del bombardeo de Guernica y de todas las barbaries contra la humanidad, tal y como Picasso inmortalizó en su obra más universal. Este árbol hunde sus raíces en la tierra y nos recuerda nuestro compromiso con el respeto al medio ambiente y la defensa de la sostenibilidad del planeta. El árbol de Guernica tiene una proyección universal y su silueta simboliza el respeto universal a la dignidad humana, la educación y cultura de paz, la sostenibilidad, la convivencia y la libertad. Egunero hemendik sartzerakoan, Gernikako zuhaitzak iraganean gertatu zena ekarriko digu gogora. Gogoraraziko digu halaber, politika publikoetan gure zeregina giza eskubideen, ingurumenaren, hezkuntzaren, bake kulturaren eta bizikidetzarako pedagogiaren defentsa eta errespetua zaintzea izan behar dela. Eskerrik asko Bizkaiko Batzar Nagusietako presidenta, eskerrik asko guztioi eta egun ona izan dezazuela guztiok.